Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloan barneratzen gara astez aste hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera jakintzaren zabalkunde lanetan kulturarloan. Eduardo Apodakari eman berri diote Juan Zelaia saria. Ensaio edo saiakera generoan labur egindako gogoeta edo kritika edo proposamenak saritzen dira Juan Zelaia lehiaketa honetan. Norberaren autonomia krisian. Norbera izan, baina jendartean, gizartean bizi behar, auzokidearen aldeko saiakera, auzokidea gorrotagarria izan baldin baditeke ere. Hoi edo antzeko zerbait aditu diogu Eduardo Apodakari. Kazetaritzak oiduen asaleko ikuskeratik bazterra gaindituta, sakonagoko arloan sartzera behartzen gaituen esparruan gaude, pentsaketaren esparruan. Lehendabizi epaimaikoaren eledun gisa Pili Joldi andereak irakurritako agiria. Aurtengo Juan Zelaia 11. saiakera lehiaketara 8 lan aurkeztu dira. Gaien aldetik anitzak eta interesgarriak, naiz batzuetan gabeziak nabarmendu behar saiakera izaerari edota garaperari dagokienez. Horregatik, besteak beste eta lehiaketa honen oinarri eta ezaugarrietan dagoelakoan, egokia iduritzen zaigu nabarmentzea saiakeren balio literarioen garrantzia. 2. Azkenean, gehiengo zoilez, norberaren autonomia krisian izenburuko lana izan da 11. Juan Zelaia saiakera sariaren irabazlea. Lana gure garaiko muntazko gaia jorratzen du, trinko ahatik, norberaren autonomiaren kontzeptu eta auzia posmodernitatean. Zabaltzen eta praktikan indartzen ari den ikuspegi antisozialen aitzi, egileak norberaren autonomia gizartean garaztearen ideia aldarrikatzen du, ez jendartetikat haren baitako tensio eta dinamikan baizik. Eta dena, asmanez eta gaitasunez, bibliografia oparo eta puntakoan oinarriturik. Lanaren izena ezagutu ondotik egilea norden jakiteko plika iriki eta jakin dugu egilea saritua Eduardo Apodaka dela. Haren lehendabiziko lehen hitzak eskaruna gertuz eta azalpen batzuk adituko dizkiogu mikrotik urrun xamar mintzatu baldin bazaigu ere. Eduardo Apodaka. Norberaren autonomia jorratu dut, saiatu naiz nire lan arlotik azken finean ni psikologia sozialean mugitzen naiz, psikologia sozialeko irakasle izan naiz urte askoan, eta beti ibili naiz irakasten nola norbera jendartekoa da, jendarterakoa da, jendartetik sortua, baina eta guztiz ere norbera dut. Norbera da. Eta norbera tasun hori jakin behar dugu kokatzen, baina aldi berean jakin behar dugu gure baitan dela. Eta saiatu naiz, metafora, batzuetan ona dira, beste batzuetan traketsa. Izenburuan, irakurri duten izenburua, azpi izenburua zan, baina gira zan, benetako izenburua, baina askoz argiagoa, eta izenburua nahiko traketsa zan. Izenburua, metaforak esan dute askotan mendekua hartu, eta norbere buruen egun saretuan kolokan. Ulertzeko liburua irakurri behar da. Horri da paratu dugu hau, jaburrago delakoan. Bai, eta gainera imaginatzen dut publiko egiteko asko sobea dela, eta horrezgatik ere nik jarri nuen. Baina jarri nahi nuen gaur egun metafora nolabait oso zabaldu bat daukagu sarearena, eta euskeraz saretua editzak ematen digu pentsatzeko beste adira bat, beste modu bat, saretu egiten danean, soilu egiten danean oial bat, egun bat, gizarte eguna, esateaterako, hor daudenak jauzi egiten dira. Soilu den oial hori geratu da inor babesteko eta inor bere hartzuan hartzeko indarrik eta aukera barik. Eta hor daudenak jauzi egiten dira. Hori azpimarratu nahi izan dut metafora horren bitartean, zer importantea den jende artean orain harremanak izatea eta ez bakarrik hautazko eta modako harremanak. Nolabait
batetik esan daiteke auzokide gorrotagarrien aldeko saiakera bat dela. Oso ondo. Irakurri eta ulertuko da. Mila esker, Eduardo Apodaca. Geroxago adituko dugu berriro, Eduardo Apodaca, baina orain epaimaikide izan den ezkero, lan sarituaren irakurtzaile izandakoaren Vicente Serrano Izkoren iruzkina. Bueno, epaimaikoen aldetik beti akta irakurri behar eta aktak beti nahiko soil eta lehor atera behar dute derrigorrez, ezta? Nolabait genero literario horri dagokion kontu bada. Orduan nik nire aldetik egin nahiko nuke halako iruzkintxo bat honetaz, eta batez ere azpimarratzen niri ez dakit gehien atentzia deitu ditaten gauzei buruzkoa edo. Eta orduan lanaren eduki zehatzetan sartu gabe, noski, baina heldu nahi diot niri biziki interesgarria iruditu zait gauza bati, eta nire ustez baita ere edozin gaurko irakurle bati interesgarri dakiokeena. Hau da, norbanakoaren autonomiaren krisia aztertzerakoan, alde batetik giza izaeraren dimentsio psikologikoa hartu duelako, ardatz bezala, eta beste aldetik gainera egoera historiko zehatz batean, gaurko egoera historiko honetan. Esan nahi dut, modernitateak bere arrazionalismoarekin eta zorionez irudikatu zuen individu autonomo hura nola sartu den gaur eguneko garaietan halako degradazio batean, gaur egun arrazionalismo teknologikoak sartu gaituen gizarte kontsumista modernia osteko honetan. Hau da, degradazioa ulertuta balio krisi gisa, ezta? Lana, sortea izan dut lana aldez aurretik irakurtzeko zuek, baino lehenago, hemen maian gauden guztiako ezala, eta, antzeman daiteke lan honetan, nire ustez, halako nostalgia bat, norbanakoren autonomia modernoarekikoa, baina nire irudiko garrantzizkoena beste hau da, nondik nora bideratzen duen egileak bere ikuspegi kritiko eta engaiatua, bere burua zikin hauetan blaituz. Eta beti ere giza izaeraren dimentsio psikologiko horretatik. Noski, kontu zaila denez, dida batean irakurtzeko moduko lan bat egiteko. Bai. Lan trinkoa da, benetan gure sari hau, gure ustez merezi izan duen lan hau. Baina nire ustez ez da bat ere ez zidor, ez da astun ere irakurtzerakoan. Sakona izateaz gain, literarioki ere aberatsa dela uste dut, kitzikagarri sortatzen da bere estilo literarioari esker. Berak ere aipatu du hainbatetan metaforen kontuak eta bai, metafora ederrez baliatzen da, noizean behin, noiz eta metafora horiek, segurazki ez dira, nire ustez gutxienez, ez dute halako funtzio didaktiko bat betetzen, agian lan didaktiko bati legokiokeen bezala, baina lan hau ez da maila horretakoa, baina bai funtzionatzen dute halako lantzaderak izanen balira bezala, irakurlea bere kabuz, egan az dadin, ideia edo osnarketa berri bila. Niri gutxienez horrela gertatu zait hau irakurtzean. Nire ustez, lan sendo eta trinko honi, kitzikagarritasuna ematen dio ahalegin literario horrek. Irakurlea, gutxienez edo bederen gaian aditu izan gabe ere, bederen bere bizipenetatik eta pres baldin badago, hausnarketa honetan parte hartzeko, nola eta lanak berak esaten duen bezala era autonomo batean. Egilea bera, lanaren amaialdera, konturatzen da, agian eskor samarra, guztiz ez esateagatik, atera zaiola lana, saiakera, baina bere gogoa eta irakurlearena bide batez, ireki nahi dio baikortasunari.
modernia osteko norbanakoaren autonomia galera edo krisi horretatik agian, beste individualismo mota aberatsago batera elote gaitezkeen edo. Nik neuk, horretaz, esperantza baikor bati heldu nahiko nioke. Alegia, ideia zaharra da, eta ene ustez historikoki egiaztagarria ere, planteamendu berri guztiekonak izan da ere, euren jaiotzan bertan, euren degradazio hasiak dituztela baitan. Funtsean horrengatik, zuzen ere, horrengatik dira positiboak kritika saio serio guztiak. Kritikak berez, noski, negatiboak, baina ezkorrak izan arren, euren baitan daramatzate hasi eta osagai berriztatzaileak. Esperantzatsuak, mundu atseginago eta balioetan aberatsago bat sortze aldera. Eta bestaldetik bukatzeko, beste aspektu bat. Mendebaldeko beste hizkuntzatan, ingeleraz, alemanez, frantsesez, italieraz, ezain beste nik uste gazteleraz, baina, mendebaldeko beste hizkuntzatan desente jorraturiko gaia da lan honena, bai zirkulo akademikoetan, baita ere irakurlego zabalago bati begira. Eta benetan eskertzekoa da, saiakera hau zirkulu akademikoetatik harago euskaraz eskaini izana. Euskaldunok moderniaren trena berandu samar hartu baldin bagenuen, ea etzaigun gertatzen modernia osteko ekarpen kritikoekin gauza berbera. Hori da, nire planteamendua. Egile esarituaren gana itzuli behar dugu, norberaren autonomia krisian, eta auzokide gorrotagarriak edo antzeko zerbait ulertu diogu, zer esan nahi ote du horrekin. Gehigarri batzuk eskatu dizkiogu Eduardo Apodakari. Bueno, liburuaren ardatz bat, zera da, orain nolabait, harremanak aukeratzen ditugula, beti gure gustuen, gure nahien arabera konsumo produktu bat izango balita bezala. Eta harremanak aukeratu baino, harremanek egiten gaituzte, eta harreman horiek zenbat eta aberatzago, orduan gu ere aberatzago izango garela. Eta, karo, bakarrik aukeratzen baldin baditugu gure gustokoak direna, gure gustu horietan geratuko gara beti, gure ideia horietan, gure sinesmen horietan eta gure zirkulo horietan. Eta horrezagatik esan dut, kanporatera, harreman zirkulo horietatik kanporatera, eta ondoan daukazulako gorrotatzen duzun hori, nolabait ikusi eta ikasi behar duzula, eta jakin behar duzula erekin harremanak izaten, eta harreman horiek aberaztuko zaituztela, eta horiek nolabait osatuko zaituztela. Ari zara personez? Ari naiz personez, eta, ezakit noletan, adibide modun jarri alda Facebook famatua, edo gero eta gehiago zabalduko direlako, personak, maitalea bera ere aukeratzeko enpresak eta holakoak, azken finean egiten didatena da, lehen auzo batean, herri batean edo kale batean bizi ginelako topatu behar genuen ura, hori ezabatu eta gure guztuen araberako bat eman horren ordez. Eta nik esaten dut hori dala personarentzat, persona pobreago izateko modu bat, bide bat. Bizentek esan duen moduan, lantzadea bat, hau da, pentsatzeko abiapuntu bat. Nik, bai soziologian, bai psikologian, eta, esku artean ditudan liburuetan, abinda berriro aipatzen da, teoria klasikoetan ere bai, aipatzen da, nolabait, danok garela persona, norbera, dala jendarteko, produktu emaitza, edo, handik sortzen dala, ez? Eta nire azterketa izan da, norbera horretatik abiatu, norbera zer den, norbera izatea zer den, eta orduan berehala topatzen duzu aurrean jendartea. Zen nolako jendartea dugun, zen nolako jendartea harremanak ditugun, eta horiek zer egiten gaituzte, zer gara horren arabera. Nik nortasuna ez dut erabiltzen testu honetan, norbera erabiltzen dut nahi, eta bai inglesez, eta bai beste hizkuntzetan self eta kontzeptu horren inguruan, hori itzuli nahian, nik laburtuko nuke ezaten norbera hori lehen
modernitatean landu behar zen zerbait zela eta orain iaia eroskin erosi aldugun zerbait dela. Eta aipatu da, nostalgia puntua dagoela liburuan, ni egia zen, nostalgia maite ez duen nostalgiko bat naiz. Eta nostalgia horretatik abiatu, baina aztarrika ibili naiz aber non dagoen urrengoan. Autonomia, norberen autonomia nolako izango da hemendik aurrera. Dut ondo ikusten. Nire galdera, ez dakit hola planteatu lehiteken, norberatasun individuala edo kolektiboa, dialektika hori ere aztertzen duzu, planteatzen duzu, eta belaxe hortik jotzen dugu noski norberatasun kolektiboen arlora. Neurri batean bai, eta esaten ditudan gauzetan ulertu alda, norberatasun individual horretatik gorako bestelako beratasun batzuk egon daitezkela, eta baina nik jendarte eta norberaren dialektikan sartu naiz gehien bat, eta nolabait iaia abizenik gabe, izan nahi dute, ez nahi sartu tasunaren, norberatasun horren tasunaren edukietan edo lakoetan. Liburua bada norberaren autonomiaren aldeko nolabait aldarri bat, baina hori delako politikaren aldeko, politikagintzaren aldeko aldarri bat ere bada. Eta nik azpimarratzen dut, autonomia modernitatean zen izan den, kalten gandik eta, baina orain zer izan daitekeen, orain politika iaia debekatu diguten garai honetan. Eta orduan, norbera izateko berreskuratu behar dugula jendartea sortzeko autonomia. Politikaren zentzu zaharra nolabait. Bueno, orain dela, nago, seguru, 3-4 urte izango zen, Euskal Herria Ardatz izeneko liburu kolektibo bat argitaratu genuen, Eugenio Arraiza, Jose Manuel Odriozola eta Irurok, eta Gaizka Arangurenek koordinatu zuen liburua. Eta hartan Euskal Herria Ardatz, hori izan Ardatza, izenburuan esaten zan legez, eta horretan bai gizarte psikologiatik eta bai soziologiatik eta gero linguistikatik edo pensamendu filosofikotik eta nazioaren inguruan jorratu ziren gaiak eta hor agertzen zen noberatasuna. Hor badago honen hazi bat, egia da, nire gutxienez nik horre izan nuen ekarpen horretan badago oraingo honen hazia, baina bestelakoa da. Esango nuke hemen igual euskal zerarekin horren besteko temarik ez dagoela. Euskal hitza ez dakit bitan edo hirutan agertzen dan liburuan, baina jakina gutaz ari naiz hortan, eta nire buruaz ere bai jakina. Eduardo Apodaca eta bere lan saritua norberaren autonomia krisian. Juan Zelaia sariketaren irabazle. Pamela Argitaletxeak antolatua den sariketa da hori, kulturaren aldeko Euskal Fundazioak finantziatua. 11. edizioa izan da, 2011koa. Dagoeneko lan interesgarri askotxo plazaratu dira eta honako hau luzagabe aterako da. Saria oraintxe hartuta, norberaren autonomia krisian lanaren argitalpena, negua udaberri bihurtu baino lehenago iritsiko omen da martxoaldean edo. Kultura arloa, Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzaren aupadaz. Eusko ikaskuntza, jakitez.